Gai politari buruz hitz egingo dugu txio eta txio honetan. Eskola argazkiak, historiako lehen Instagram. Ondo orraztuta, oso serio, jarnaz ardezak eta aurpegiarekin eta Rikartoizko entziklopedia batekin. Hitz egin dezagun une horretaz, lehenik eta behin txio eta txioko ohiko adituekin. Pues argazkiaren eguna, egun berezia zen, claro, ikastetxean kasgora. Claro, behin etorri zen edo birritan etorri zen. Orduan nik gogoratzen dut guztiok, kurtzoka guztiok hilaran, guztiok ondo, porrazia, joatia, goitik behera, hankazgorako egun bat zen, polillo. Dotore joan behar ziren. Dotore, azkenean argazkia zen, pertsona guztiak ikusten zuten argazki hori oso garrantzitsua zen, Orduan, dotore joan behar ziren. Fijatu ergala batzuk orraztuta joaten zirela, eta garbi, Hori gehientan ez zen realitatea. Baina egun berezia zen, egun oso berezia zen argazki hori ateratzea, Gehien gogoratzen dut argazki hartzeko momentua, orain sentitzen dudan gauza antzekoa zen, jesarri, pertsona bat alboan. Ipintzen ziguten Espainiako mapa atzean, irakaslearen maila, eserita, gurutzea edo bola, munduko bola, eta liburu bat zabalik, eta danak nik badaukatolan, baina iraganean ere olakoak ziren. Orain kalera aterako gara ikustera zer gogoratzen duen Bilboko jendeak eskola argazkiei buruz. Eta, klaro, halako bitxi hori baduzue, igo ona, komentarioetara. Baina ikus dezagun nola prestatzen ziren egun horietan. Pues delante de una mesa de escritorio, la foto clásica de la niña en el colegio con una enciclopedia abierta, la clásica, y aquel también fotografiado. Al lado del crucifijo. Ya la madre te ponía un vestido más eso, tal, pues eso es. Sí tengo recuerdo de que hacíamos foto en grupo, pero también nos hacían igual de 2 en 2. Pero de eso no me acuerdo mucho, yo me acuerdo mucho más del grupo. Nos hacían de las dos cosas, para un carnet que teníamos eran individuales y eran colectivas curso por curso. Entonces, ahora en los colegios suelen entregar todos los años una especie de álbum.